Muy bien. Eskerrik asko. Eskerrik asko literaturako antolatzaile eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Bai, gaur estrainaldia da, hola esatea baldin badago, aurreneko aldia esan nahi du. Horrek esan nahi du agian oztoporen bat aurrenekoa izan dago. Izango degula eta enun espero hain azkar izatia, oztopua. Baina eta bueno, gaurkoa gaina dena banatu dira benetan, Benetan banatu dira. Txapiska bat. Nozgor jarri da, etzula atrili nahi da hortxe. Hogei. Txapiska bat. Uste detu hain, oik ondo ongo diala. Bueno, despada hori ondo. Zein goi hori bat. Baina ez dizian pasa. Bueno, esaten izan bezala, estrainaldia da, eta oztopo batzuk izango ditugu. Eta zonan bezala, ja horreneko izan dugu. Bueno, desertuko biztan lehi buruz. Hemen irakurriko dienak, ba orkezleak esan bezala, alde batetik dira nebadako egunaketik hartutakoak. Bestetik handia Songarikanok idatzi zuen Far Westeko Euskal Herritikan hartutakoak. Eta horrekin batera eta bereziki ba lagun izango du testuak Anariren ahosa, Anariren musika eta Anariren poesia. Eta horrela tajutuko dugu gaurkoa. Eta pentsatzen dut, ba, ordu terdi igual asko da, Bueno, alegin duko bea. Bueno, hitz batzuk, hitzekin egingo dugu. Askotan azalduko da, esate baterako, area hitza. Area hitza, ba, haizu, ondarra. Desertu ere asko azalduko da. Anarik idaz izun kanta bat. Poesia bat egin zuen, poema bat eta desertu izeneko kanta bat idatzi zuen. Arean naiz, area pila hontan, arez beterik ditut ametsak eta bilotza. Basoak harri eta harriak are, lehen izan zen zerbaiten ondare. Memoriaren dunak aizearen mirabe, ezin heldu ezerri, heldu lekurik ez du ematen. Ura amets utza da hemen, desertu honek ni neu nau eaten. Hobe egarri izan eta urik ez, ura izan eta egarririk ez baino. Eta txorilak kableetan nire hitzetatikan zuretara jo. Area naiz, area pila hontan. Eta bihotza basoak harritarriak are ben izan
memoriaren dunak aizearen mirabe ezin heldu ezerri areak heldu lekurik ez du ematen ura ametsutsa da hemen desertu honek neun hau edaten tobe garri zantaurik ura izan da egarririk ez baino tatxoria kabletan nere hitzetatik zure isiltasunera area ondarra, desertua, zerua. Desertutik indoa zen gure for sedanean, inor gabeko errepidian. Kolore gorriztako lautadan, arkaitz are gorriagoa garnetze ziren, batzuetan dorriak emate zutenak eta bestetan orratzak, zerua urdin zeon. Umei esan genien, paisaia hura bakana zala, guretzat erabat berria eta begiratzeko leiatilatik. Begiratu zuten, baina umeek ohi bezala kontemplazioari segundu gutxi batzuk eskainiz. Handi gutxira, lagunarteko zein familiako hainbat izen aipatu genizkien, zenbat gustatuko zitzaiekeen haiei munduaren eremu urrun hartan gurekin ibiltzia. Arritu egingo liateke olako desertu batian, begira zei zuarria dan, etzaio bukaerari sumatzen. Inazio gurekin egotia, horixe gustatuko litzaiakenei, esan zuen ume gazteenak. Urte bete lehenago hildako persona bat zeukan goguan. Ados etorri ginen besteok eta batez ere beste umia zaharrena, nagusi baten jarrerarekin esan zion aizpa txikillari, Ignazio zeruan dago eta oso ondo egongo da, seguru, ez du sentituko pasai hau ikusteko premiaik. Autuaren aurreko eserrekuetan gindoazenok ikuspundu gura indartu eta Ignazioren bizitza luzea aipatu genuen eta berriro ere metaforaren abantailaz baliatu eta azalpenak ekidinez zerua. Ez hartu penarik, ura oso pozik egongo da zeruan, esan genion. Ez dakipa, erantzun zuen umeak hitzetik hortzera, ez zait iruditzen altura hortan oso gustora egongo da nikan. Neguaren bukaera zen, lu barren zabalean, sali eztiarekin, oinez nindoanean eskua, esku, oume ez egin negar mesedez eduki, zure eskutikia nire sorbaldan, gau zoragarria da, ez izan ikararik, ez dizut minik egingo, esan ilon, ilargila, gauza magikoa zela, urrearen diztira zula neguan, zilarraren audan, eta oinez eta oinez egin genuen amaierari gabeko areatzan, bakarri, sali eta biok,
lur barren lainotuan, ez egin negarrik, sali, loom of the land. It was the deity of the winter, along the loom of the land, when I walked with sweet Henry, hand upon hand, and the wind it beat bitter for the girl of no means, with no shoes on her feet and the knife in her jeans, along the loom of the land. Mission bells peal from the Taurus on Mary, down to reprobate fears, and I saw that the world was all present bright, and Henry breathed softly majestic night. Oh baby, please don't cry, and try to keep your little hand upon my shoulder. Now we go to sleep. The deity of the winter, along the loom of the land, when I walk with sweet Henry, hand upon hand, the elms and the poplars were turning their past the rambling station, we follow the track. My hands they burn in the fall of this cold, breathing with milky air from the dis on his throat. I told him the moon was a magical thing, that it shone golden winter and silver spring. Oh baby, please don't cry, and try to keep, oh baby, please don't cry, and try to keep your little hand upon my shoulder. Now we go to sleep. Desertuko biztanleak, esate baterako oilarrak. Ramon Oyarbidek eta Pedro Mendatak entzun zituztena. Ramon Oyarbide eta Pedro Mendata, bizkaitarrak, 1940ean abiatu ziren Ameriketa, eta iritsi Ellis Island, bakizuen, Nova Yorken, han pasazituzten aduana guztiak, azterketa guztiak, ipini zieten bular gainean txartel bat, nun esate baitzuen Berlin, Nevada. Beste hitzik ez zuten eraman gidari erakuste zuten,
txartelura eta trenean eta esate ziten segi aurrera, segi aurrera. Alaxe joan ziren mendebaleraino. Baina azken unean okartu egin zan norbait, obeak, eta ez zuten ondo irakurri txartela edo erakutsi, eta behar zantokian gelditu beharrean, Berlin Nevada horren onduan gelditu beharrean, Renoraino joan ziren. Han nola edo ala lortu zuten, itzuleran, itzulbidian jarri, eta kargako tren batian Luning izeneko geltoki bateraino joatea. Eta han ekin zioten Berlinerako bideari desertuan zehar. Karga trenak Luningen utzi zituen Ramon Oyarbide eta Pedro Mendata Berlindik 63.000 mendebalerantz, 100 kilometrora. Agente italiar batek diligentziako txartelak $20 zirela jakinarazi zienean, bi euskaldunek elkarri begiratu zioten. $20? Mundu zaharrean $20 asko zan. Mundu zaharrean gizonek hankak erabiltzen zituzten. Hartu urez betetako whisky botila pare bat, hartu Renoko geltokian erositako opil gogor bat eta gazta, eta agente italiarrak arkatzez egindako mapa lagun kalian bera jo zuten deserturantz. Bidea bikoizten den tokian zuek hemendik segi, jakinarazi zien agente italiarrak. Bi adar ageri ziren maparen paperpuskan, baina lekura iritsi zirenean hiru adar aurkitu zituzten, hiru bide, ez bi. Besteak baino ibiliagoa zirudina aukeratu zuten, sasi arte motz eta lakar batetik zihoana. Whisky botilak urtantari gabe zeuden eguzkila zenitetik jatsi baino askozaz lehenago agortuta. Agortuta alaber lur neurri gabe ulergaitzari buruzko harridurazko aipamenak, zer da hau. Halako batian pausoa bizkortu zuten oasi berde eta fresko bat azaldu baitzitzaileen aurrian, alferrik gezurretako oasia zen beroaren uin dardartiek sortua. Isiltasunezko, hautsezko, berotasunezko, arantzazko amezkaizto batian barneatu ziren, halako batian ler eginda zeudenean bi gizon ikusi zituzten asto banalagun zamaren gainean urontzi handi bana zeramatela. Hasieran pentsatu zuten gezurretako irudi bat izango zala oasia bezala, baina prospektoreak ziren mehatze bila ibiltzen zirenetakoak. Hau ere ikusi behar susurratu zuen astoekin zetozen prospektore haietako batek. Urontziak askatuta trago luze bana eman zieten euskaldunei. Itxura penagarria zeukaten hauek espartinak urratuta, babestu gabeko begiak txirrikitu huts, ezpain zartatuak odoletan, zein baino zein penagarriago. Berlin hartze zuen txartela erakutsi zieten prospektorei. Okerreko bidia hartu duzu, esan zieten prospektorek. Ez zihoazen Berlinerantz, deserturantz baruratzen ari ziren. Kenyuka eta Espainiera traketzian mehatzariek beste mapa bat zirriborratu zuten. Mutilek ez zaukaten Luningera itzuli beharrik. Etorritako bidetik 5000 egin, gero sasia artetik mendirantz jo eta Berlinera zihoan errepidarekin topatuko ziren. Ezin dezue utxe egin. Zenbat kilometro egin zituzten estrapuzuka arratsalde itxugarriantan. Ramon Oyarbidek ez zuen sekula jakin, 50-60.000 behar bada. Kalkulatzen zuen aurreago. Pare-parean izate zuten beti Berlin mendia, baina urruti, beti urruti, beraiek aurrerak egitean ark atzeraka ingo balu bezala, beti erretiratzen. Halako batian Pedro Mendatak etxi egin zuen, ez zuen aurrera egin nahi, antxe hil nahi zuen, jarraitzera bultzatu zuen ordea Ramon Oyarbidek, ordurako gaua zen eta egun kiskalgarriaren ondoren iluntasun izoztuan egin behar zuten aurrera. Luze gabe Pedro erori egin zen lurrera, Ramon berarekin arrastatuz. Ramonek ere etxitzea pentsatu zuen, bere buruari amiltzen uztea. Hartan, Gabrielen trompeta bezalako makakorro batek ebaki zuen iluntasuna gaua, oilarra, Ramon Oyarbidek laino artean ezagutu zuen mokokorroa, eta bazekien ezin zala,
benetako oilar bat izan, haren kukurrukua, baina berriro eta berriro entzun zuen. Ramonek burua altzatu zuen, begiak puztu egi zeuzkan Berlin mendia ukitze zuen egun sentiko argitasuna antzemateko, baina kukurruku desafiatzaile lotsagabea entzute zen behin da berriro. Agindu larderiatsu bat baile izan, oilar deiaren errepikapen indarsuak belaun gainera altzatu zuen Ramon Oiarbide. Bere lagun Pedro Mendataren gorpuz geldia jirarazi zuen lurrean, artean bazuen arnasa. Ramonek haren onduan jarraitu zuen, haren gorputza behin da berriro astinduz. Ez zion ezer esan, ez baitzen, bere eztarri eta mi puztua zela eta itzike esateko gai. Gero, Pedro bere lagunaren zama ia illa arrastatuz, balantzaka abiatu zen desertuko aire garbian, mila erdiko bidea egindako kukurruku, miragarri hartarantz. Eta oilarra izan bazen. Bazen, benetako oilar bat desertuan. Zehatzago, desertuko Wells diligentzia geltokian zegoen. Geltokiko putzua pozabera sakona zen. Astiro, temaz, Ramon Oiarbidek etzuen etxi tornua topatuta pertza igozuen arte ur freskoa zeriola. Ezin zuten ura irentzi. Hasieran ordu betez ezin izan zuten ura irentzi. Etzen pasatzen belz-belz puztutako eztarritik. Noizbait alare, erillo hartan aurpegiak uretan murgildu zituztenean pixkaren bat hasi zen ura zirrikitutik pasatzen. Diligentzia geltokiko arduradunak Antoine Lionik zaindu zituen. Gero diligentzia pasatzen egunean Askagorta Anderearen gana bidali zituen. Askagorta Andereak ostatua zeukan Berlinen. Ramon Oiarbidek behin ez zuen aztuko Andreak esandako horreneko hitzak. Euskaldunak sarie, bere bizitza osoan Ramon Oiarbidek ez omen zuen bere jaioterriko hizkuntzan esandako hitzaile baino os gozoagorik entzun, salbuta noski oilarrarena, desertuko oilarraren kukurrukua egun sentian. Zertuko biztanleak. Ramon Oiarbide eta Pedro Mendata bezalako mehatzariak. Noski, baina badira, izan zidan, beste batzuk ere esate baterako, hartzaileak. CBS-ren artxiboan aurkitutako National Geographic-en ale bat ekarri zidan, Angela Launak, Robert Lachaltek, Dominik Lachalt bere aitari egindako elkarrizketa bat irakurnezan. Desertuaz mintzo zan Dominik, aita, artzainzala han izandako esperientziaz, eta zion. Gizon bat etorri berritan, desertura bialtzen bazuten, xoka ikaragarria zen. Oroitzen naiz niretzat ze izan zen, 16 urte eskas izango nituen bakizu. Eta desertura bialin induten txakur batekin eta 3000 ardirekin. Ongi oroitzen naiz, goizean esnatu, begirada norabide guztietan luzatu, eta han ez zegoen tximiso belarra, arrilla eta junipero ziztrina baizik. Euskaldunok bakarrik egotera ohituta geunden, baina desertu haiek beste zerbait ziren. Lehenengo hilabeteetan, zenbat aldiz, ez ote nuen negar egin gauez nire txalekuan gure txiaz eta euskal herri eder berdeaz oroituz. Udan, desertuak birikak erretze zituen eta egunero izaten genituen ikarak kaskabel sugeekin eta eskorpioiekin. Neguan berriz, elur erauntzeiak eraso egin eta balai uste gintuen eta bustita eta hotzak akaatzen egon behar izaten genuen gautegun. Lehenengo hilabeteetan burua galduko zenuela uste zenuen. Gero bapatean buruak buelta emate zion eta ohitu egite zinen. Eta berdin zitzaizun gehiago inoiz jenderik ez ikustia. Dominik Lachalt izan da euskal hartzaileen, ara joandako euskal hartzaileen eredu
batez ere bere seme Robert Rachantek idatzitako liburu bati esker, Sweet Promise Land, liburu ederra zinez, aita eta semeren arteko harreman gozo bat. Pentsatu beharra dago, aita eta semea aipatu duen ezkero, zer zan, Pierre Landek idatzizun horri buruz oso pasarte polita, zer zan, iparraldeko eozin irriskatan, bizkaiko eozin irriskatan, gauian, egun sentian, diligentziaren orsa sentitzea, familiak eta jakitea, diligentzia hartan, semia, joan ingo zala Ameriketara, eta joan ingo zala betiko. Ez zutela egundo gehiago ikusiko. Eta pasarte horietan, bai da, semea joaten diren jan, eta oso unkigarri jada askotan orduko elkarrizketak irakurtzia eta aitak eta gurasoak esanez, ez duzu zertan joanik, hor bersolariak esate baterako, bere semeari, ez duzu zertan joanik, eta semea joan egin beharra daukat. Hola, koa jakiten dituzunean, hasiera batean iruditza zaizu, hori dela, ba, kasu jakin bat, hor gertatu dena emigrazio garaitan, baina gero, kantak daude. Eta kantak, kanta askotan, esate baterako, anari, guen, kantatuko digunean, father and son, da, aita baten eta seme baten arteko elkarrezketa, eta aitak dio, egon zaitez hemen, handik aztia zera, hori da zure problema, handik ez ezu zauzen mundua, gildi zaitez hemen, aurkituko duzu, neska bat, eta eskonduko zeat, etxian tokia izango duzu, nik ere nahi nun jun, baina gilditu nintzen, da naiz damutzen, eta semeak ez dut jo bai, baina nik joan egin nahi dut, ez joan egin nahi dut, I have to go away. Father and son, aita eta semeak. It's no time to make a change. Just relax and take it easy. You're still young, don't let you fall. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. I was once like you are now. And I know that it's not easy to be calm when you found something is going on. But take your time, think a lot. Why think of everything you've got? For you will still be tomorrow, but your dreams may. How can I try to explain when I do hit on a second and it's always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. No, there's way, and I know that I have to go. I know I have to go away. It's no time to make a change. Just relax and take it easy. You're still young, but you fall. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want to, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. I was once like you are now. And I know that it's not easy to become when you found something going on. Take your time and think a lot. Why think of everything you've got? For you will still be tomorrow, but your dreams may not.
Dominik, Suberoko erritike batetik, Ameriketara abiatu zenean, Dominik, lasa. Oso gertaera, asko pensarazi dan gertaera bat, ez da gertaera bat ere, da izpi bat, zerbait. Eta da, agurreko unean, bere amak hizkuntza aldatu zola. Oik, lasaldarrak, erabateko euskalduna zean, gerora ere, Dominik bera eta bere emaztea, Ameriketan Nevadan bizi izan zienean, beti euskara izan zuten hizkuntza nagusi. Baina, bera kontatzen duenez, aldegin zuenean, ateratzeko unean, amak, itzegin zion, esanez, frantsesez, adie, mon petit. Da, askotan, zerrenda luze bat imiteke, hola, despeideatan eta une bortitzetan, hizkuntzaren aldaketa, esan gura, sanai handiago amatearen, ez? Eta bukatzeko, sarrera, horrengo testuari, gogoan daukat, Karlo Barojak, Pio Baroja hiltzenean, bere anaiari, Pio Karlo Barojari, Mexikora telegrama bat jarri zion, eta naiz eta behaien arteko hizkuntza arrunta erdara gaztelania izan, telegramak zion, gaur hilda, euskeraz. Beraz, hor bada, zerbait, izpi bat. Esan nahi hundiko zerbait, guandikan ulertzen ez duena. Beraz, beste zerbait kontatuko dut. Dominikek bere semea izan zuen, bere izenaren eta bere irudiaren jasotzaile eta zabaltzaile. Eta lehen esan dudan bezala idatzi zuen Sweet Promise Land izeneko liburu ederra. Liburu ederra horretan dago pasarte, oso eder bat. Saroian idazlearen arabera literatura, Ipar-Amerikako literaturan une gogoangarri bat edo orrialde gogoangarri batzu. Eta orduan, desertuko biztanlei buruz ari naizen ezkeo, esan barra daukat, desertuko biztanleak esate baterako mendi lehoiak edo pumak. Dominik eta mendi lehoia. Arratsaldea aurrera zihoan eta itzalak luzatuta zeuden autorantz abiatu nintzenean. Aita nirekin joan zen aldapan bera ardilak bildu behar zituela eta hau da sierran 2300 metroko mendian. Ilunabarreko aizekirria atxatu zen eta aurpegian emate zigun eta txintxarri hotza ekartze zuen batzutan. Noiz peinka, bidia moztearen erreka zuluetatik gindoa zela ardilak begiztaten genituen beheko belardietan sakabanaturik. Orduan, doi-doi entzuteko moduan, korrikazi joazen apo batzuen hots isila ekarri zuen aizekirriak. Aita gelditu eta belardialdera begiratu zuen. Bapatean, norabidea aldatu eta aurrean geneukan mendiaren eskuinerantz jo zuen. Orpo-zorpo jarraituz, barbozakurra intzirika hasi zen, baina aitak agindu azkar batekin isilarazi zuen. Ze ikusi zuen galdetu nahi nion, baina zerbaitetik etzela nea arazua iruditu zitzaidan. Gure aurreko gainaren alde batean beheko belardira emate zuen erreka zulo estu bat zegoen. Aitak handi jo zuen bere pauso luzeekin eta ni atzetik joan nintzaion, alik eta os gutxien egiten saiatuz. Azkar jaitsi ginen eta minutu gutxi barru ia erreka zulotik kanpo ginen. Aitan ni baino 21 metro oin aurreago zihoan belardira heldu zen eta lehoiarekin aurrez aurre gertatu zen. Ni lurrera begira nindoan eta izan nuen lehen abisua barboren ezarriaren zotinotsa izan zen, buru altxatu eta lehoia ikusi nuen. Gogoratzen naiz halako harridura sensazio bat izan nula haren askatasunaren aurrean eta jarraian burua eta aurpegia izoztuta geratu zitzaizkidala. Segundo osoak egin bide zituzten elkarri begira. Lehoiak burua alde batera okertu eta jakiminez marruma egin zuen bularraren barru barrotik. Gero astiro aitak
makila altxatu eta lehoiarengana aurreatzen hasi zen. Berriro entzun zen marruma, oraingoan parte gaiztoko abisu gisa eta lehoia kuzkurtu egin zen. Orduan etzen aitaren mugimenduan zalantza zantzurik egon, etzen bere pausajean ezpairik izan. Makila airean gora altxatuta jarraitu zuen eta bere burua defenditzeko baizik eta ez bere burua defenditzeko baizik eta jotzeko eta bere jarrera mehatxuzkoa zen. Pauso bakar batzuetara zeudera elkarregandik lehoiak bapatian segurtasuna galdu balu bezala tentetu eta kuzkurtu egin zen berriro, eta gero sinestezina bazirudien ere atzeraka hasi zen. Lepoa ez zeukan jadanik zurrun, burua astindu zuen marmarka eta letaginak erakutsiz, eta hala ere aitak bere aurreratze kupidagabeari eutsi zion. Gogoratzen jarrita konturatzen naiz lehoiak ez zuela jakingo bere atzerako bide hartan, norantz zihoan zenen eta giberaldearekin esiaren ola ukitu zuenean erre baliz bezalaxe apartatu baitzen eta tximistaren gisa eman baitzuen bira osoa. Eta berriro aitari aurpegira emateko giratu zenean nahasialdia gaindituta zeukan eta mugimentua geldituta. Orain begiak gorri-gorri zituen eta jauzi egiteko kuzkurtzen ari zen. Eta alata guztiz ere aitak une batez gelditu gabe hurbiltzen jarraitu zuen makila airean gora altxatuta. Denbora lipar batez, lehoiak jauzi egin aurretik, muskuluak lasaitu eta berriro tenkatu balitu bezala izan zen. Gero, gogoratu nintzen horretaz, baina momentuan ez nintzen jabetu. Lehoiak lurra utzi zuenean, nire buruak prestatua zeukan jadenik urrengo irudia, aita lurrera erortzen atzapar eraso itxugarri batean, baina etzen erori. Zerbaitetik lehoiak arengana egin zuen jauzi zuzenean, baina bidian gorputza okertu eta aitaren aldamenean lurreratu zen azkenean. Eta ordun ia mugimendu berean joaten hasi zen aldegiten. Ez zuen ziztuan aldegin, baizik eta presari gabe trostan jozuen zugaitzartera, noiz behinka atzera begiratuz eta marmarre ginez, bere buruarekiko errespetua neurri batean behintzat gordiaz bezala. Aitak ez zion jarraitu, makila lurrian zula gelditu zen, hartan bermaturik apur bat arik eta lehoia zugaitzartean ezkutatu zen arte. Bukatu zenean, izberoak sentitzen nituen Espainetan, baina orduan aita giratu zen, eta halako gupida sekretu bazegoen haren aurpegian oraindik desagertu gabe lehoiaren lotsak pena emango balio bezala. Desertuko biztanleak, esate baterako iktiosauroak. Berlinetik kilometro batera edo estalpe bat zegoen. Eta estalpe hartan iktiosauro baten aztarna, haren fosila. Atariko plakak azalpena ematen zuen. Iktiosauroak orain 200 milioi urte inguru itxaso ez oso sakonetan ibiltzen ziren igeri. Haien gorputza 20 metrotik gorakoa zen. Eta oso hortz zorrotzak zituzten, azal irristakorreko biktimei eusteko. Naiz eta brankiarik ez eduki, eta ur gainera igo behar arnaz hartzeko, itxasoan jaio, bizi eta hiltzen ziren. Ez baitzeukaten lurrazalean defendatzeko modurik. Estalpea, fosilaren erakustokia, itxita zegoen. Albo batera joan eta hango leio basuetatik jarri ginen begira. Makurtuta. Eguzkiak bete-betean ematen zigun bizkarrean. 200 milioi urte lehenagoko iktiosauroak erreka lehortu baten pusketa zirudien lehen begiradan. Buruari zegokion aldean arrotu egiten zen eta zabaldu. Beste puntan, benetako itxas bat bezala ondulatu. Mm-hmm.
Estatu erdian baleske letu bat da. Behin itxasoan izan zene koaztar na bakarra taztar na bakarra. Itxasuan izan zene koaztar na bakarra taztar na bakarra. Bada behin hemen izan zinene koaztar na bakarra taztar na bakarra. Desertuko biztanleak, esate baterako, narrasta dabiltzan piztila. Chevrolet Rangera igo ginen Bob Earl eta biok, eta aurrera egin genuen desertuan, Berlin izeneko kosta edo herri ustu aldera. Han aurkituko dugu Pedro Mendataren arimare, esan egon Earliri. Berlinera etorri zen Ramon Oiarbide lagunarekin, justu-justu etorri ere bidian erdi hilik kehatuta gero. Oiar baten kukurrukuak salbatu zituen ordu hartan, baina Ramon Mendata oso erasanda iritsi zen eta bertan Berlinen hiltzen hilabete batzuk geroago. Haren arimarik ere ez teula aurkituko iruditzen zait erantzun zuen Arlek. Desertuaren alde ura bakartiegia zala fantasmentzat esan dizun. Aldapa bera joan ginen arroiarekin paraleloan da iruditu zitzaidan itsaso bat atzean utzi eta uin bat gandituta beste itsaso zabalago batian barneratzera gindoa zela. 20 kilometrora, 40ra, 50ra ikusi ala urruti mendi solteak begiztatzen zien, gehienak trapezoidalak, okreak eta beltzak. Aurrez ikusitako bi mendi laranjak bilatu nituen begiekin, pentsatuz etzela ura izango bere berezko koloria ezpada eguzkiaren argilak eragindakoa, eta haren faltan zerua lainotuta zegoelarik okre edo beltz bihurtuko zirela haiek ere, baina ez, antxe zeuden bi mendi zapal laranjak ezkerretara. Gure Chevrolet Rangerrak
zeraman orabidea etzen zuzena, eskuineraz oker zezen. Beste 10 bat kilometro egin genituen terreno lau-lauan barrena, jarraian beherak hasi ginen oso doi, gura hurrian, itxasuan bezala orduan ere, mendiek irlak ziruditen denak sakabanatuta artxipilago bat osatuz. Bide bat ikusi genuen lurrarena baino kolore argixiagoa zuen lerro zuzen bat, eremua zeharkatze zuena. Araino jetxi ginenean erle azeleratzen hasi zen kamillo ziztrin batetik autobide batera pasa izan bagina bezala. Hauz, haundila arroze genuen. Ze gertatu da hor, esan zuen erlek, areta gehiago azeleratu zuen. 500 metrora, bidearen ertzeko arkaiz baten onduan gelditu da, Federal Express banaketa enpresako furgoneta bat zegoen, zabali zeuzkan aurreko ateak eta trabeska zegoen, ez bidearekin perpendikularrean, ez paraleloan, ez arkaizaren aldera zuzendua. Ibilgailua baino, 20 bat metro lehenago gelditu ginen, eta erlek fusil bat atera zuen Chevroletaren atzeko konpartimentutik. Besoan egokitu eta seguruak kendu zion, nengoen tokian gelditzeko agindu zidan. Arkaitz aldera jo zuen lehen bizi eta ura inguratzen hasi zen poliki arma aurreratuta. Minutu bat geroago, arkaitzaren beste aldian azaldu zen eta furgonetaran zabiatu, kolpetik jauzi egin zuen atzera. Arma jetxi eta keinu egin zidan, etzala ezer pasatzen. Chevrolet Rangerera hurbildu eta zerbaiten bila hasi zen atzeko konpartimentuan. Aluminiozko makilaka kodun bat atera zuen. Zatoz nerekin. Federal Expresseko furgonetara hurbildu ginenarekin batera, gidariaren aldeko atearen kristala utxila zehola ohartu litzen. Erlek beste aldeko leiotik behiratzeko keinua egin zidan. Gidariaren eserlekuan mordolo bat ikusi nuen oial marroiska bat iruditu zitzaidana, kiribildutako kaskabel sugea zen. Altxatuta zeukan burua, lehen momentuan nire begira, baina segituan, mordolo guztia mugitu zen aldaketarekin, beste aterantz, antzegoen ordurako erle aluminiozko makilarekin. Kaskabelaren hotsa ez, maraka batena zabaldu zen aidean. Sugeak tente zeukan itxaseko, isatzeko, adartsoa eta ahoa zabalik, mi beltza sartu eta atera. Aluminiozko makilaren kakoak etzion nunbait ondo heldu sugeari, eta erlek altxatu orduko astindu batez, libratu eta ibilgailuaren gainera egin zuen jauzi. Txaparen gainean lirdinga arrasto bat utziz, niregana jo zuen begi beltz haundiekin, eta ezkerraldeko belarria koska batez kendu zidan. Baina ez, zuen impresioa bezala, nereare falsua izan zen, nere buruan gertatutako eszena baizik etzen izan ura. Errealitatean, erlek bromatzu hitz egitez zion sugeari, aurreko eserlekua gidariaren zazala esanez, eta ez bera bezalako xagujale batentzat. Sugea makilaren puntatik zintzilik zeuen eta gerriko bat ematezun. Erle arkaitzaren bestaldera joan zen eta atzetik segitu nion. Makila lurrera jetsi zuen eta kakoa lasatu. Sugea leun-leun urrundu zen tximiso artean. Artzai batzuk etzirela erotzen, baina beste batzuk erotu egiten ziren. Eta badira kantuak mendebalean, The Basque izeneko hau bezala, artzai erotu iburuzkoa. Dio, western musikako talde honek, gauean, kaktus eta sastrakartian, maitasunak ezindutako bakero baten sukar eta pasillo kanta zaharra, ari da kantatzen haren espiritua, sorginen ukituak animatutako kanta aspalditik datorrena,
eta gizon batek bakarrik kanta dezakena euskalduna esaten diogun kaoboiak. Ala zioen, uz nazazu erreka ondoan mutilak, desertuko eguzki beroa aurrez dudala, eta izeak nire espiritua sakabanatuko du koioteek bere lana bukatutakoan. Tarte bat zeukan hortzen artian eta txistu egite zion kantatzean edo zurrunka egitean edo mastekatzean, eta trebea zen lakioa txirikordatzen, eta mendilan bere hartzain gisatua prestatzen, zahagila burgundi ardoz beteta. Armaturik zegoen biderako edo lanerako, eta irauteko gaitasuna behar zenean bagenekien euskaldunaz filaginezkela. Ala zioen, uz nazazu errekanduan mutilak, desertuko eguzki beroa aurrez dudala, eta izeak nire espiritua sakabanatuko du koiotek beren lana bukatutakoan. Baina ardoa gain hartzen hasi zitzaion eta mikastasunak bere mihia pozoitu zuen eta lotan zegoela emakume bat madarikatze zuen eta hark egindako kalte guztia. Penaz ikusi genuen bere nahastea, bere iraganeko mamu bat konjuratu nahian ari zala, baina gure hitzek ezin zuten konsolatu eta euskalduna galtzeko beldur izan ginen. Gau batian deserturanz abiatu zen, eta kantari eta intzirika etzen gau osoan isildu, handik hiru egunera topatu genituen bere gorpuzkinak, koioteek beren lana bukatutakoan. Haren poema bat idazia, arean poema bat idazia zion gaztelaniaz, tonopako puta bati. Ura jabetu zen bere maitasunaz eta bere diruaz, hark utzi zuen barruraino ezin duta. Hala, erreka ondoan utzi genuen desertuko guzki bero aurre zuela, haizeak bere espiritua sakabanatzeko koiotek bere lana bukatutakoan. Hala zion, uz nazazue erreka ondoan desertuko eguzki beroa aurrez dudala, eta haizeak nire espiritua sakabanatuko du koiotek bere lana bukatutakoan. Desertuko biztanleak esate baterako eguzkila. Afaltzen ari nintzen ahartxien Virginia kaleko 2185. zenbakian, eta Reno inguruko mendiak ikusten dituen leiotik desertu aldekoak. Elur arrastoa zeuzkaten gailurretan eta arratseko eguzkiaren argia foku batek edo linterna batek bideratuta bezala mugitzen haien artean. Argitu egite zen gainetako bat papatian, kolore arrosa eta laranja apalak hartuz. Luze gabe, aldaketa bat eta kolore arrosak eta laranjak beste gain batzuetan azaltze ziren. Ume batek eguzkia saltoka dabil mendi batetik bestera esan izango zukela otu zitzaidan. Eta proba bat egina izan nuen izaskunekin eta salarekin. Baina urtebetzeze festa batetik iritsi zenean, eguzkia urruneko gain batian ezarrita zegoen. Ematezun antxe ahuldu eta geldituko zala betiko. Hegazkin bat atera zen aireportutik, eta diagonal bat eginez hartu zion gaina hiriari. Zeruak kobre koloreko ertzak zeuzkan, eta hegazkinak ispilu izpi bat ematezuen haren zabaltasunean. Desertuko biztanleak. Esate baterako, soldadu eroriak, soldadu barrutik bomba batek lehertuak, 24, 25, 26 urteko gazteilak gorpuak. Love and War. Kantatzen dudanean, maitasunaz edo gerraz, ez dakit benetan, zeri buruz, ahi nahi zen kantatzen. Kusi dut, gerra. Eo naiz maite minduta, baina jendeak errezatu egiten dio alari, errezatu egiten dio bere jainkoari, baina gehienak aitasunagatik edo gerragatik egiten dute otoi. Gerragatik edo maitasunagatik egiten dute otoi. Love and War. Love and war.
really know what I'm saying. I've been in love and I've seen a lot of war, seen a lot of people praying. They pray to Allah and they pray to the Lord, but mostly they pray about love and war. Pray about love and war. Pray about love and war. I've seen a lot of young men go to war and leave a lot of young brides waiting. I watch them try to explain it to their kids and seen a lot of them failing. They try to tell them and I try to explain why daddy won't ever come home again. Daddy won't ever come home. Daddy won't ever come home. Things that I can take back, but I don't really know if I want to. There've been songs about love and war, signs in back streets of Toronto. I stand for justice and I hear the bad call, but I still try to think about love and war. Love and war, sing along the world war. The saddest thing in the worldwide war is to break the heart of your lover. I made a mistake and I did it again, and we struggled to recover. Then I sang in anger and hit by the bad chord, but I still try to sing both love and war. Been in love and I see a lot of war, seen a lot of people praying. They pray to Allah and they pray to the Lord, but mostly they pray about love and war. Irakeko gerran eroritako soldadu baten hileta zen. Bere izena Timothy Smith, hileta lekua South Lake Tahoe, Nevadan. Limusina zurilla poliki-poliki pasa zen suhiltzaile osatutako arkuaren azpitik. Atzetik beste limusina zuri bat. Poliziak kuadratu egin ziren. Patriot Guard Riders taldeko motoristak lerruan jarri bere Harley Davidsonekin. Euskitako betaurreko beltzak zeramatzan gizon luze bat, George Harrison bitelaren antza zuena, kalera atera zen bapatian negaran sikata sinioak eginez nahastua zirudien emakume batek, besotik helduta jende artera eraman zuen berriro. Hilkutsa atera zuten lehenengo limusina zuritik. Bigarrenetik familiakoa jetsi ziren gurasoak, anaiarrebak emaztea eta urte terdi inguruko ume bat semea. Eliza atariko soldaduek agur egin zuten militarki eta segizioa Elizan sartu zen. Bost
gorailuetatik harmonion musika zabaldu zen. Handi gutxira ahots ezti bat entzun zen. Timothy, Michael Smith, heroi amerikarrari azken agurra emateko bildu gara hemen. Mintzaldiak etorri ziren segidan, hildakoaren eskola lagunek hitz egin zuten aurrena, gaizki modu histerikoan karrasi eginez. Ondoren bere anai arrebek oso unkituta, gero serenitate handiz Timothy Smithen batailoiko soldadu batek Iraketik propio zeremoniara etorritakoa. Betaurreko beltzeko gizon luziak ezin zuen bere negarra kontrolatu eta behin eta berriro hurbiltze zen zotinka boz goragailuetara kaliza aietatik sortzen zien ahotsen min mikaz guztia edan nahi balu bezala. Bere portaerak enbarazu egingo zien agian, mintzaldiak entzun nahi zituztenei, baina inork ez zuen protestatu. Hasierako ahots eztia entzun zen berriro segurinik ere apaiz protestantearena, eta zeremoniako hiru hitz nagusiak ebaki zituen: honor, duty, sacrifice, ohorea, bete beharra, sakrifizioa. Behin da berriro ebaki zituen hiru hitzak: honor, duty, sacrifice, bere mezuaren ardatza izan ziren. Beste mintzaldi batzu jarraitu zitzaizkion apaizenari, tartean general batena, baina nire hizkuntza mugak arrazoi nekatu egiten itzen adi egoteaz eta argazkien mahaira hurbildu nintzen. Argazki askotan Timothy Smith sargentua bere amarekin azatzen zen, Andre polit bat nahiko gaztea. Beste batzuetan Tajoeko hondartzan edo Eguberrietako festa batean bere umetxoarekin Santa Claus jantziekin bera eta jostailu handi bati ezin eutsiz umetxoa. Bi argazkitan bakarrik zirudien zorion zu behartu gabe irribarrez. Amakin ateratzen zen batean eta bere emaztearekin zegoen bakarrean. Nola nahi ere, Maiko argazki nagusia beste bazen eskola militarrean graduazio egunean egindako ofiziala. Poemak ere bazeuden xamburrak sentimentalak, baita Timothy Smithen biografia militarra zekarren horri ofiziala eta bere domina eta merezimenduen zerrenda. Testu nagusia soldaduaren kredoa zen, The Soldier's Creed. Soldadu amerikarra naiz, gerlari bat naiz eta talde bateko kide, Estatu Batuetako jendea zerbitzatzen dut eta armadako balioen arabera bizi naiz. Niretzat misioa izango da beti lehena, ez dut derrota sekula onartuko, ez dut sekula etxiko, ez dut sekula kide eroria abandonatuko. Disiplinatua naiz, fisikoki eta mentalki sendoa, nire gerlari eginkizun eta jardunetan trebatua eta gaitua. Nire armak, nire ekipamendua, ni neu ere beti gaude prest. Aditua naiz eta profesionala, gertu nago aurre egiteko, lehiatzeko eta Estatu Batuen arerioak buruz buruko konbatean suntsitzeko. Askatasunaren eta bizimolde amerikarraren zaindaria naiz, soldadu amerikarra naiz. Zeremonia oro zesura bada, etenaldia, parentesi bat bizitzaren korrontean. Elkarrekin alako antza daukaten orduak, ordu monotonoak, punturi puntu, lerro gris bat osatzen dutenak, eraldatu egiten dira bapatean eta dena da desberdin. Persona anonimo batek askoren arreta erakartzen du eta heroi bihurtzen da goi mailako izaki, ondorik zein iluntasunik gabeko izaki irreal. Bere inguruan munduak beste jite bat hartzen du, errojuak polikiago doaz, hitza eta isiltasuna modu berri batean nahasten dira. Honor, dio apaizak, eta isilik gelditzen da une batez. Duty, dio, eta isilik. Sacrifice, eta isilik. Eta hor segitzen dute limusina zurilek, galaz jantzitako soldadu, polizia eta zuhiltzailek, Patriot Guard Riders taldekoen Harley Davidson distiratzuek. Estra denbora, extra espazioa. Betaurreko beltzeko gizon luziak ez dauka egoerari eusteko kemenik eta negar zotinka ari da berriro. Orain ordea ez da bakarra. Soldadu kredoaren gezurraz pensatu nuen. Soldadu amerikarra naiz, gerrari bat naiz eta talde bateko kide, Estatu Batuetako jendea zerbitzatzen dut eta armadako balioen arabera bizi naiz. Niretzat misio izango da lehena, ez du derrota sekula onartuko, ez du sekula etxiko, ez du sekula kide hori abandonatuko. Hitzaiek limusina zurien parekoak ziren, handiak eta ederrak, baina South Lake Tahoeko elizaren albuan aparkatuta zeudenak bezala
hilkutsa eta sufrimentua besterik, beste edukirik ez zuten. Aski zen historiara begiratzea eta Kafkak idatzi zuena gogorazia hitz handiek, katastrofe handiak ekartzen dituzte. War and love, gerra eta maitasuna, maitasuna, girl from the north country, iparaldeko neska. Inoiz bazoaz iparaldera, haizeak muga astintzen duen lekura, oroitu ni behin hango izan intzera, han bizi baita nire maite minena. Inoiz bazoaz elur maluten garaian, udara erreketan izosten denean, arren begira zazu nahiko bero badan bere berokia haize zakarraren zat. Arren ikusazu nere begientzat bere hile luzea oraindik luzedan, kizkur erortze zaion bularrean alaxe oroitzen du nire barruak. Inoiz bazoaz iparraldera udara erreketan izosten denean, arren ikusazu nire begientzat han bizi baita, nere maite minena. Noiz bazoa ziparra aldera, haizeak mugastintzen duenera, oroitu ni beñango izan nintzela, han bizi baita nere maite minena, minena. Bazoa zelur maluten garaian, udara erreketan izosten denean, arren begira zazu nahiko bero badan bere beroki aize zakarraren zat, zakarraren zat. Arren ikusi zazun ere begien zat, bere jeluzea oraindik luzedan, kizkurrer hortzen zaion bularrean, ala xoroitzen du nere barrua, barrua, barrua. Baitan ere maite minena, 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 minena. Desertuko biztanleak,
gaurko zerrendan azkenak, zaldi basatiak, basazaldiak. Zabaldu nituen begilak, Chevroletaren aurrean bizaldi basati zeuden hiri begira geldi-geldi, isatsa bakarri mugitzen zuten. Zaldietako batek errombo zuri bazukan kopetan, bestia beltza zen. Urrutira, Chevroletetik 300 metrora, zaldi basati gehiago zeuden. Haietako bat, arrapaladan abiatu zen iesi, Marilyn Monroeren eta Kerr Gableen filme batian bezala. Baina ez zuen eizerik izan atzetik, lazuarekin arrapatu nahian. Arrapatu orain zaldi basatiak paiuten eta beste tribu batzuetako indioen erreserbetan bakarrik arrapatzen dituzte. Indioak, paiuteak, komantxeak, siusak, txeieneak, kioguak, apatxeak, arapajoeak, navajoak, pauniak, oglakak, irokesak, dakotak. Haien historia irakurtzen ari nintzen Dee Brownen liburu batian eta Sarah Winnemakak indiarrak, paiuteak, idatzitakoa baino, are tristeagoa iruditze zitzaidan, masakre baten errelatoa. Inoiz, inon gertabaledi zaldiek negar egin ahal izatia, nola egin omen zuten Julio Cesarren eriotzeko orduan, eta galdetuko balitzaien orengandik egin nahi zuten lehenik, seguro esango luketela ba, lehenik Crazy Horse, Sitting Bull, Cochise, Geronimo, eta beste buruzagi indioengatik, zuriekiko azken gerra galduzutelako eta 8.000 urte eta gero bere erresumatik egotziak izan zirelako. Baina ez da inoiz gertatuko, zaldiek ez dute negar egiten, Cesarren eriotzako orduan malkuak isuri izitzaten, mostaza aliak sartu zizkieten sudor zurutik. Dee Brownen liburuan Crazy Horseri eskenitako pasarte batian irakurtzen denez, mundu hau begi arruntekin ikusten duguna egunerokoa egiazko mundu baten itzala besterik etzen buruzagiarentzat, eta batzuetan Black Hillsera joaten zenean eta bizioen eta ametzen bitartez mundu egiazkoan sartzen zenean, bere zaldia ikuste zuen airean jiraka edota dantzan erotuta balego bezala, hortik bere izena Crazy Horse, hortik baita ere gerrarako nunbait izan zuen trebezia aparta, armada zuriari aurre egiteko moduak ere ikasten baitzituen egiazko munduan sartzezanean. Egiazko munduan sartu nahi nunik ere eta une batez lortu nuen. Chevroletaren aurreko bi zaldi basatiak eta nire bizitzan ezagututako beste zaldi guztiak mugitzen hasi ziren jiraka zaldiko maldiko batia bezala. Gero eta zaldi gehiago sinistu nuen une batez urasezala nire bizitzaren irudia, nire mundualdiarena, eta arraza izango zitzaidala zaldien ordez, edo haiekin batera gizakiak jartzea. Reader Dyes irakurtzen zuen emakumea, ospitalean bere burua tximu bezala kaiolatua ikusten zuen gizona Jose Francisco, Corneli, Didi, Agiliano, Ipo, Adrian, Ele, Nineu, Angela, Izaskun, Sara. Buelta bat bestea, hirugarrena, laugarrena, talaxe zaldiko maldikoa gelditu arte. Baina ze zegoen haren zentroan, zeren inguruan giratzen genuen, zer kematez joan ordena bat, lotura bat bizitzari, bi zaldi basatiek geldirik jarraitze zuten niri begira, Chevroletaren leiatila zabaldu eta galde egin nien, zaldiak, saiazue, zeren inguruan giratzen dugu, zerk ematen dio ordena bat, lotura bat bizitzari, etzen erantzunik izan, edo beto esan da, desertuko haize zakarrak sortze zituen intzirilak izan ziren erantzun. Bueno, nik hoxek esan zinen behakin emanaldi hau itxeko, ba, pixket behak gai bezala desertu jarri zuen eta nik zan, bo, ni bazke batzuk eta idatzik eta zan zion batzu zeure kulpez gainata zu, zeure zeuri die, desertu hoxek. Eta, bueno, ba, pixkete lehen egon gehaizketan ni nebadako egunak irakurtzen hasi eta galderi esan, baina hau benetan pasauteko alda, hau hemen kontatzean, hau benetako da, zer da hau, ez, aztea, eta
eta aipatzetuke olako benetako, ez? Ba, alabak eta alaban izenak, eta Andrie, eta hola inguruko pertsona realak, eta hola ez. Da gilen hortaz jardun deu pixkete zer dan egixe, eta batzuten eman berre poezixe eta erdi, egixe etzaituteko bi gauze bezala diela, ez? Da jardun dixot kontatzen ban, hola, justu azte hontan laun baten liburu berrixe jaso nun, da letu nun, eta zaizun, ba, guztaiztek baino, alako ezek, ez zite bate sinezgarrixe iruitzen hori. Eta ez, ba, benetan pasoteko eden. Eta zenbat aldiz pasatzean hori, ez? Eta kuriosu da zen niko inkantako tentxori beltzaken beak esan zin, hori nundik ata den, ez? Kantu bezateu arri bat botalurrera eta txori bat ateatzea eganda, zuri bi pasazaizkizu bizkar gainean, bat eganda bestie itzela, ez? Eta zu itzela ikutu zaitu, ez? Da bestie egan junda, ez? Da pixkete. Eta hori nahi benetan pasaiztean. Eta orduan beti uki deuzea hori, ez? Da hemengo hainbeste pasartetan ez eman berre hoxe, poetiko eta egixe ez diela. Ba, ezin dula izen, ez da. Eta, bueno, nik emanaldi ontako neurietaz, ba, aparte, ba, nahi zendet, bueno, ba, ni ba, musika, pixkete, desertuko olako, ba, bueno, musika amerikana eta asko haitu dut, eta orduan, bueno, nahi zendet ibilbide batean, pixkete, ba, neukaitu juten kantutatik, eta lehenko kanta dute Loom of the Land, nik The Walk About taldi ezautu nixon. Gero Father and Son Cat Stevensena, naiz eta ni Johnny Cashen bertsua eta Faye Fiona Apelona ezautu nun. Eta gero azkenengo hau zan, bueno, aurretik Love and War Neil Jaunena. Eta gero azkenengo hau zan, ba, Girl from the North Country Bob Dylanen bertsio bat. Eta hoxe, ba, nire aldetik ba, ezkerrik asko, etortzeatik eta niretzat, ba, kristona da, hemen eotie, eta, bueno, holako gauza eder baten. Hau da, txori beltza. Pasa zaizkizu bizkar gainean, bat zuria egia, bestea beltza itzala, zu itzala kukitu zatu eta egia, zuriak egan. Zuitzen egia zuria eta mina itzala, guitzala kukitzen gaitu eta egia. Life.
touch my lips, that perfect feeling when time just slips away in between us, our Neil Young and the Crazy Horse. Seguro asko kulpabiliadeik haundine eta zorrik haundine daken amerikano ez. Aipatu du ba gezur itxurako egileak, ez? Zama gauza gezur bezala hartzen diran edo asmak eta bezala eta gero benetan gertatuko adia eta nik olako gertara bat ne bizitzan hartu nahi dut. Alrebeskare bai, eh? Eh? Alrebeskare bai. Alrebeskare igual gehiago baina. Hoi urrengo bat. ba ez, ba... Da, ba... zaldiekin lotuta daulako kontatzen dut, ez ba. Ba, eta gainera despegitzeko modua izango da, eh? Ba, hori urteko lan itzela, eta orduan, ba, idazten hasi nahi nun da, eta orduan manetofei bat egosi gendun, orduan manetofeiak olakoak ziren izugarriak, eta hola, eta orduan probatu egin behar gendun da, ana, nela gumbata popilo Soroa, Miguel. Eh? Soroa, Miguel Soroa pelotari zenbean, Antxon Soroa, eta orduan beha, Apopilo zegoenan Bilbon eta orduan Apopilo etxeko Uazabandriai esan zio naizu, bizkaitarra zan, hor busturi aldekoa eta esan zio naizu probatzeko. Esan zazu zerbait, ondo ikendun makina honek, eta orduan Andrearek itzetik hortzera kantatu zuen, ba, bizkaiko sehaska kanta bat inungo liburutan ez zegoena, batxue belegi, zeinurek aite diruri, ikisiko da jantzan ondotxu, aite gana emon baledi, Jose Manuel, doien orduen, zaldi urdin baten gainean, beste hain, beste mile gehiago, joango dira, atzean. Eta hori izan zen, nire bizizan horreko adin, obaba itza ekiu nuen, euna, eta alaxe izan zen, etzan izan, zaki derioko, seminarioko, artxiboetan sartu nintzela, eta gana aurkitu nula, milaka orduan, ikerketa pasata. Bueno, orduan hori da, ba, zaldi zakit ondo hartu jozen, ba, zaldi urdinen gainean, edoaian orduen, ze aska kanta da, orduan esan nahi du zaldi urdin gainean, bueno, lotara, legi, ja, ez? Lotara, eta hori pixka jarduna luzatu da, ba, nik uste ezuek ere, agien batzut, ja, lotara, jambalko zeluka, ja, zaldi urdinen, ba, agur, eta eskarri gazo. Bueno, Bai, natikan izan daiteke. Baina zakik inorken nahiko dute. Norbait libururen bat Bernardo sinatzen nahi bali badu, bain izango du aukera. Bai. Eta liburuak dituzue hor, salgai.